Eguzkia bera, badator kalera, errina laitzera, lo dauden bitartean. Bueno, gente, arrazaldeko zazpitatikan, markatu, besiko behatzitatikan, Euskal Honoiztikan bilera egiten, tximazegatik hau antolatzen, mila kalagun, bera maikusi dugu duan, danok emozionatu gea. Beste da nahi ezkerrik asko, gu paria bai gara. Aitona, Dani urtazera, Aitona. Bire ezkerdu nahi, eta bereziki arraio irratiko jendi hai. Bere aldamenia, alkandora txurilea. Bajuagi, Lopetegi. Ali espetxito. Baterita jotzeko bomboan berrik ez da gana, nahiko lata eman daukajakin, hartzalea! Gaur, ni uste donei busto bat ingo jokela o eskultura amado, uste bost konsiertu joitula. Ondarrutik etorri zan, baina... Haupa Iker, Ondarru! Nola ez! Beste talde bat eukin jodu, eta paria baien sortzale, Bragamonte, eskerrik asko! Kajan, falta zaigu gaur, Kepa, ondilea, nola ez, gu Tximazekin jarrumenak grabatzen, beste behin ere, eskerrik asko Tximaz, eta ni zein aizen zein porta du. Ez uekia! Zerbeza zale amorratua, festa zale intxua, biroa laietan. Eskerrik asko.